quién le están traduciendo. Yo quiero hablar.
oraintxe Asiron izendatu dute, Iruñako alkate, eta zer iruditzen zaizu bere izendapena? Guztiz demokratikoa, nik uste dut Asironek gaur 15 boto izan ditu, 16 izango ditu bere legealdia geratzen dena, eta bestaldean 11 daude, orduan nik uste dut guztiz demokratikoa dela, asko gehiago ordezkatzen du gizartearen gehiengoa, eta emaitza demokratikoak sortu zirenak hauteskundetan, orduan benetan posik eta egin behar dena egiteko. Eta ez da aldaketa uste duzu egongo direla Iruñeko udaletxean? Bueno, gutxingoan gobernatzea UPN gobernatzen duen bezala oso txarra da, esan nahi dute. Ez dute gehiengorik presupuestoak aurrera emateko edo inbertsioak eta orduan nik uste dut gauza asko mugituko direla, proiektu asko egin aldirela eta batez ere herritarren aldeko proiektuak izango direla beti UPN kontra egiten duelako horretan.
orain izendatu dute Asiron, Iruñeko udaletxeko alkate, nola ikusten duzu bere izendapena? Bueno, ongi bazen garaia, aurretik ja hauteskundeetan osoek entzun izan balorea momentu hortan ja Asironek bere lekua hartzeko alkatea, baina bueno, ikusi du hilabete hauetan pasatuta UPNek ez ditula bere egin beharrak egin udaletxean ere, orduan emaile ikusten dut zen, eta bueno, oso positibo. Direla Iruñeko administrazioan. Lana egingo dela. Orain arte azkeneko egun hauetan beraiek ere ez dituzten lanak ere egin, orduan sartzen direnak ere izango dute atzeko lanak eta eguneran jartzen dozake. Badaki konfiantza dut lanean hasiko direla. Hombre. Chao.